Beno, aurreko bideoan tarteak zer diren ikusi dugu, bai? Eta baita nola adierazten diren eta dauden tarte motak ere. Bideo honetan, tarteen arteko batura eta ebakidura zer den eta nola kalkulatzen den ikusiko dugu. Bi tarteen batura zenbaki erreal multzo bat da. Lehen tartean edo bigarren tartean dauden zenbaki errealez osatua dagoena. Hemen gorriz ikusten dugun ikurraren bitartez adierazten da. Adibidez, hemen ikusten dugun -3b eta 0,4ren arteko batura, erdian ikurra jarrita adieraziko genuke. -3b kasu honetan tarte ireki bat da, eta 0,4 tarte erdi ireki bat. -0 eta -bb tartearen arteko batura, erdian ikurra jarrita adieraziko genuke. -0 zuzen erdi tarte hau zuzen erdi bat da, eta -bb kasu honetan ere tarte erdi irekia. Aurreko bideoan, ez basarete goratzen, errepasatu, Eta nola kalkulatzen da bitarteen batura? Lehenik eta behin, beti, bitarteak zuzen berdinean adierazi behar ditugu. Beraz, zuzena marraztu, eta lehenengo tartea adieraziko dugu. -3, kasu honetan parentesi bat duenez aurretik, ez da hutsik dagoen puntu baten bitartez adierazi behar dugu, ez dagoelako gure tartearen barruan. Parentesia dagoenean, puntua ez dago gure tartearen barruan. Bi ere, kasu honetan, hutsik marraztuko dugu, atxean parentesi bat duelako, beraz, bi ere ez dago gure tartearen baitan. Beraz, tarte hau, lerro gorri horren bitartez adieraziko genuke. Beste tartea, 0,4, kasu honetan, 0, parentesi bat duenez aurretik ere, hutsik marraztu beharko dugu, 0, parentesia dagoenean, ez dago gure tartearen barruan, tarte honen barruan, eta 4, kasu honetan kortxete bat duenez, beterik marraztuko dugu, hause badagoelako gure tartean, beraz tartea, berdez marraztutako hori litzateke. Orain, batura kalkulatzea izango litzateke, bigarren pausua. Horretarako koloreztatutako zuzen zatia izango da batura. Hau da, gorriz edo berdez dagoen zatia, guztia, gorriz edo berdez, Kasu honetan, gorriz edo berdez daukagu, -3tik 4raino, koloreztatua dagoena, berdin da gorriz edo berdez. Eta begiratuko dugu -3, utzi dagoenez, parentesi bat jarri beharko diogo horretik, ez dagoelako gure tartearen barruan, 4 aldiz beterik dagoen puntu bat denez, hause, kortxete baten bitartez adieraziko genuke, beraz batura, hori izango litzateke. Beste batura adibide bat ikusiko dugu jarraian. Lehengo adibideko bitarte hauen arteko batura, kalkulatu behar dugu, orduan lehenik eta behin, bitarteak zuzen berdinean adieraziko ditugu. Zuzena marraztu eta lehenengo tartea. -infinitik, hause beti, ikusten dugun bezala, infinito eta -infinito beti, irekia edo marrazten da, parentesi baten bitartez, beti ondoan, eta 0 ere kasu honetan, parentesi bat duenez, 0 hutsik marraztu beharko dugu, ez dagolako gure tartearen barruan, parentesi bat duelako. Hause orduan gorriz, tarte hori. Eta -b tartea, kasu honetan, -bik aurrean parentesi bat duenez, hutsik marraztuko dugu, bi aldiz, bigarren biko honek, kortxete bat duenez atzean, beterik marraztuko dugu, hause badago gure tarte honen barruan, eta beraz, berdez adierazitako hause litzateke gure bigarren tartea. Behin, hau edukita, batura, badakigu, koloreztatutako zuzen zatia izango dela. Gorriz edo berdez, guztia edozin kolorez koloreztatutakoa. Kasu honetan, begiratu, -infinitotik, biraino, ez? Doan zatia izango litzateke. -infinitoren horretik beti parentesi bat den bitartez adieraziko dugu, eta bi, kasu honetan, tartearen barruan badagoelako beterik dagoen puntu batez adierazia dagoenez, kortxete bat jarri beharko diogu atzean. Beraz, hause litzateke emaitza. Goazen orain, ebakiduraekin. Bi tarteen ebakidura zenbaki erreal multzo bat da ere. Lehen tartean eta bigarren tartean aldi berean dauden zenbaki errealez osatua dagoena. Hemen ikusten dugun ikur gorri honen bitartez, adierazten da, Adibidez, lehengo tarte berdinak, baina beraien arteko ebakidura adierazteko, tarteen artean ebakidura ikurra txartatuko dugu, Eta beste adibidean, berdinak, bitarteak tarteen artean, ebakidura operazioa, adieraziko dugu. Eta nola kalkulatzen da bitarteen ebakidura? Lehengo tarte berdinak hartuko ditugu, lehenengo tarte hau, lehenbizi,
hemen ere, bi tarteak zuzen berdinean adieraziko ditugu. Lehengo tarte berdina direnez, zuzenean ekarri ditut ja ona. Bai? Eta orain, ebakidura nola kalkulatzen den ba. Ebakidura, amankomunean duten zuzen zatia izango da. Hau da, gorriz eta berdez dagoen zatia, bai? Ordan, amankomunean daukatena, bai? Gorriz eta berdez, bietan, bi kolorez marraztuta dagoen zatia. Kasu honetan, zerotik bira litzateke, bai? Eta zero, tarte gorrian badago, baina tarte berdean ez dagoenez, zabalik marraztuko dugu, bai? Parentesi baten bitartez. Eta bi puntua ere, kasu honetan, tarte gorrian ez dago, bai? Utzi dagoen puntu batez adierazita dago. Berdean bai, baina gorrian ez dagoenez, amankomunean ez dago bia ere ez. Bai? Hauxe izango litzateke orduan, bitarte hauen arteko ebakidura. Bale. Eta beste ebakidura adibide bat, bai? Lehengo tarte berdinak, orduan lehenbizi, bitarteak zuzen berdinan adierazi, lehengo berdinak direnez, ona ekarri ditut, bai? Eta orain, lehen bezala, ebakidura, badakigu, amankomunean duten zatia izango dela. Hau da, gorriz eta berdez. Gorriz eta berdez dagoen zatia, hauze litzateke, bai? -2tik 0ra. Eta -2 kasu honetan, tarte berdean ez dagoenez, ze puntua utzi dago, parentesi bat jarri beharko diogu. Eta 0 ere tarte gorrian ez dago, berdean bai, baina gorrian ez dagoenez, eta amankomunean daukaten zatia izan behar denez, gorrian ez dagoenez ere zabalik marraztuko dugu. Beraz, hauze litzateke emaitza. Bale, beno, ondorengo tarteen batura ebakidurak zuen kabuz egitea nahiko nuke, bai? Hemen bideoan azaldutakoa praktikatzeko, bai? Hemen dituzue, A ariketan, batura eta ebakidura bat, eta B ariketan, beste tarte berdinaren batura eta ebakidura, bai? Hauek, zuen kabuz.